eguraldi kaskarrarekin, itxaso azpian hartu dute aterpe turista askok Donostian. Azkeneko 12 urtetako bigarren datu hoberena izango litzake uztaila jaso duguna, eta bueno, pues valorazioa egia esan oso positiva. 45.000 bisitari jaso ditu akuariumek uztailean, iazkoarekin alderatuta, 16%ko igoera. Norvegiarrak, australiarrak asko, estatu batuarrak ere desente eduki ditugu, eta berezik ere bai, rusoak ere desente ikusi ditugu. Frantziarrak dira gehienak Guggenheimen sartzeko ilaran. I'm from France. From Paris. D'Alicante. From Germany. From de Paris. Euskal Herriko museorik bisitatuenean, abuztuaren 13a izan da udako egunik jendetsuena. Ia 6.000 lagun igaro ziren bertatik egun bakarrean. We want to go to the Basque Museum if the weather stays like this. Y ahora vamos a aprovechar que llueve para ver el museo. Estatistikoki, Guggenheimen bisitarien 25% estatukoak dira, eta 75% atzerritarrak. Bilboko Arte Ederren Museoan berriz, alderantziz. Iaz uda osoan, 34.600 bisitari izan genituen, aurtengoan, atzo arte, 43.600. Uda sasoi ona izaten ari da Euskal Museoetan. Una exposición funciona, la subida de visitantes es muy clara. Ateri dago beti, museo barruan.